Nor-nori nirekin ikasteko prest artistak. Nirekin geratu, azalpen errazekin ulertuko duzuelako. Kaixo artistak, begiratu gogoratzen zareten nola ikasi dugun nor kasua, nor-nork eta nor-nori nork. Bada, nor-nori ere eskatzen didazuenez, hemen daukazu, Bi irudi sortu ditut, non azalpenak dauden. Gainera, adibide hurbilekin, ahalik eta hoberen ulertzeko. Beraz, hor trukoa zein da, nori kasuaren erroa, niri te, ari o, guri gu, zuri zu, zuei zue eta iei e. Eta horregaitik, adibidez, guri mendia gustatzen zaigu. Baina niri baldin bada eta gauza bat baino gehiago, ikusten gauza bat hemen eta hemen gauza bat baino gehiago, liburuak badira, niri liburuak gustatzen zait. Ez kontuz, niri liburuak gustatzen zaizkit. Edo Mikeli zer erori zario lurrera? Arkatza, doan zaio. Arkatzak badira zaizkio, ezta? Haiei oso ideia onak burura etorri zaizkie. Beraz, nor-nori bi elementu daudenean erabiltzen da eta batez ere mugimendu aditz batzuekin, ezta? Erori, etorri eta guk ezagutzen dugun gustatu, ezta? Gero, aurrekoan esan nizuena gogoratzen, horretarako goazen ez bakarrik nor hirugarren pertsona. Nor beste pertsonetan hagoenean, batzutan hau erabiltzen dugu airi izan aditzarekin. Liburu bat irakurtzen ari naiz, gogoratzen, baina zer gertatzen da, esan nahi badiot nire alabari liburu bat irakurri diot. Bai? Edo liburu batzurek irakurri dizkiot, baina oraintxe bertan baldin bada zer, nire alabari liburu bat irakurtzen ari natzaio. Bai? Natzaio eta ez diot. Baldin bada liburu batzuk dizkiot, badakizue. Eta beste erabiltzen dena, adibide gehiagorik ez dut ikusi, Gu umei kezkatuta heldu gatzaizkie. Agian arraro entzuten duzu, ezta? Baina hau ere euskaraz existitzen da. Beraz, agian horrela, hain grafiko eta koloreekin hobeto ulertuko duzue. Ze moduz, zelan ikusten duzue? Gogoratu, bi irudi hauek eskuragarri izango dituzue, birpasatzeko, ikasteko, edo nahi baduzue gelan jarri, aurrera. Proposamen gehiago baldin badituzue, niri eskatu, iruzkinetan eskatu, hemen behean. Beti prest, eukiko nauzuelako, beno, beste bat arte eta erabilgarri egingo zaizuelakoan, agur.